Bueno, Mikel, kaixo arratsaldeon. Arratsaldeon. Irungo Lakasita Gaztetxean gaude, 10 urte dira proiektu hau abiatu zenetik, ibilbide luzea dudarik gabe, ekimen, aktibitate eta proiektu asko pasa dira 10 urte hauetan, nola laburbilduko zenuke, orain arte egindako guztia? Bueno, azkenean hau hasi zen autogestionatutako espazio bat bezala, nun asmoa zen hainbat proiektu martxan jartzea, beti ere autogestioan oinarriturik, eta saiatzen bizitzaren alik eta esparru gehienetara aiatzen, ez? Egia da, lehendabiziko urtetan, batez ere ikastaroak, kontzertuak, hitzaldiak, esan dezakegu nolabait arlo kultural eta sozialean mugitu ginela. Baina guzti horrek eta denboraren poderioz nolabait egiten du ere momenturen batian horrelako proiektu sendoagoak edo alternatibak eskaini nahi dituztenak hainbat arlotan sortzea, ez? Eta hemen orain dela ja urte batzuk martxan jarri ziren 2 baratza kooperatiba, egondu da funtzionatzen ere esan dezakegu semiprofesionalki hacklag bat, orain dela urte bat ere martxan jarri zen iritikat irigintza kooperatiba, eta orduan ikusi dugu nola arlo kulturaletik, sozialetik pausu bat askotan ikuste kontzientegiak izan gabe, baina eman dela pausu bat alternatiba ekonomikoak sortzeari begira. Oso logikoa zena pausu hori ematia gai horiek jorratzen genitulako gure eguneroko jardueran, eta baina hori aiatu da momentu bat nun errealidade diren horrelako alternatiba ekonomikoak, eta ia esan 10. urte urren honetan eta denborakin ikusiaz egia da eboluzio bat egondu dela, bilakaera bat egondu dela, eta gaur egun hemen gaude berritutako espazio berri honetan, ez? Bueno, 10 urte hauetan aipatu duzun bezala elkarte eragile eta hainbat proiektu autogestionatuen topagune bilakatu da Irungo Lakasita Gaztetxea, tartean eta azkeneko urte hauetan bereziki olatuko proiektua abiatzen da. Nola gerturatzen zarete horrelako proiektu batera? Olatuko pera gerturatu dena da iritikat lehen esan bezala irigintza eta haratago dijoan kooperatiba bat da, hainbat hemendik ibiltzen ginen hainbat lagun martxan jartzen duguna, eta ekonomia sozial eta eraldatzailea bere muinean dagoela esan daiteke, ez? Ikusten dugu nola Euskal Herrian horrelako hainbat proiektu ere juten dira martxan jartzen, eta badaude batzuk hasten direnak pentsatzen sare bat beharrezkoa dela jende guzti horren artean ezagutzeko, eta iritikat olatukopen baitan sartzen da, eta horre egiten dugu pixkat iritikat olatukop eta Lakasitaren arteko hausnarketa bat edo pentsatuz olatukop sare Euskal Herri mailan baldin badagola ze interesgarri izan daiteken eskualde bakoitzan, herri bakoitzan horrelako nodo txikiak egotea ekonomia sozial eta eraldatzaile horren bozgarailua arena egiteko edo, ez? Eta bilakaera guzti horrekin sortzen da espazio honen asmoa, eta gaur egun ia oraindik amaitu gabe, baina esan dezakegu badagola, ez? Aipatzen duzu espazio berri honen baliabideak eskainiko direla horrelako proiektu sozial eta garapena ekonomikoen aldeko proiektu baterako. Egia da, sorpresa handiz hartu dugula baitare, pixka bat nola atondu duzuten gaztetxea, entzuleak edo ikusleak baita idei bat egiteko zer da gune berri hau? Hasiera batean gu iritikat bezala eginen lokal bat bilatzen, eta bestalde batetik ikusten genuen Lakasitan nola lehen aipatu bezala hasten ari ziren iniziatiba ekonomikoak beti ere kooperatibismoan, autogestioan oinarritutarikoak, ez? Eta ikusten genuen bazegola lehen solairu hau funtzio batzuk beti izan dituena garai batzutan, baina gaur egun
etzula funtzio berezirik, eta nolabait hiru osagarri horien artean esan genuen, zergatik ez sortu hemen hiritik atentzako bulego bat bilatzen ari garela, baina ez bulego simple bat, baizik eta espazio bat izango den airekia denontzako, azkenean hori bada ere bai Lakasitaren oinarrietako bat, eta baita ere bilatuko duena Lakasita garai batean bilatu badu aisialdia, kultura eta bar autogestionatzea, zergatik anez existitzen diren proiektu ekonomiko hauek autogestionatzen ari direnak gaur egun Lakasitan, horiek zabaldu eta baita ere lagundu jende berria, enpresak montatzen ari direnak, ekonomia sozial eta eraldatzailearen mundu honetan sartu, horren inguruan informatu eta honen inguruan alternatibak sortu. Bueno, bukatzeko, otsailaren hilaren 28an horrelako irekiera ofizial bat emango duzue, inaugurazio bat izanen da, pixkat azaldu nola iragango den eguna. Bueno, ideia da pixkat kontatzea, orain kontatu dizuedan guzti hau, zer den ekonomia sozialtara aldatzaia, eta horrelatuko peko jendia izango dugu, zer den espazio berri hau, eta horretarako Lakasitako kideok egongo gara bertan ere bai. Aurkezpen labur bat izango da, eta gero nahi duguna da pixkat erakarri proiektu berriak, berrikuntzan, eta ari den jendia, guzti eskualdean egon daitezken horrelako esperientzien topaleku bat izan, eta modu garagardo dastaketa egongo da, pintxoak egongo dira, musika egongo da, eta ideia da aurkezpen labur hori egitea, eta gero aukera ematia jendea elkar topatzeko, ideiak elkar trukatzeko, eta ikusiko dugu ea hortikan aurrera honen inguruko, ekonomia sozial eta eraldatzailean inguruko dinamika bat sortzen dugun hemen eskualdean espazio hau erabilita.